Lehenengo esaldia estartuko dugu. Korsika insula est. Eta hemen fijatuko gara hitz bate. Hemen, insula. Honek daka. Zati bat, lexema dena. Hau da lexema. Eta daukagu baita ere, beste elemento bat, a, morfema deritzona. Lexema fijoa da, morfema aldakorra da. Konparatuko dugu bekoarekin, beste esaldian, Sikilia et Korsika insula esunt. Lexema mantentzen da fijo, eta aldatu egiten dena morfema da. Jarra izagun. Nilus fluius est. Hemen fluius hitza aztertuko dugu. Lexema, nabari egiten dugu flui, hau da lexema, eta morfema, elementu aldakorra, us. Eta pluralean, nilus et renus fluisunt, ikusten duzu. Lexema, eta hemen morfema. Eta azkeneko esaldia, prundisium opium est, beste inbeste, lexema ikusi dezakegu hemen, morfema elementu aldakorra, eta prundisium et esparta opidasunt, dugu lexema, aldatzen ez dena, eta morfema, aldatu egiten dena. Hau, ordenatu egiten badugu daukagu honako elementu hauek. Orain ikusten dugu honek. Insula, Korsika insula est. Nabarmen urdin behar dugu. Hemen dagoen bukaera a, eta hemen ae. Eta bukaera hori aldatu egiten den arabera, esan nahia euskeraz islaratu egiten dugu uartean edo uarteak. Eta uarteak hitzen balioa da izatea esaldi bakoitzeko atributua, singularrez, sin plurales. Bestean, fluvius. Us, bukaera, edo, i, bukaera, ematen diote hitzari balio desberdinak, hau da, izatea gaiak, edo, gaiak. Eta prundisium opidum est, eta prundisium eta esparta opidasunt, hemen errekonozitu izategu eta abukaerak, eta itzulpena, ia, edo iriak ematen dugunean. Ikusi behar dugu, euskeraz, beti itzulpen berdina ematen dugu singularrean, sin pluralean, baina latinez aldatu egiten da. Hitzek bukaera desberdinak dute, naiz eta esan nahi edo itzulpen parekoak izan. Orduan, hemendik atera dezakegu ondorio bat. Eta ondorioak hauexek dira. Alde batetik. Zenbaitik edo latineko hitzen bukaeren bitartez adierazten dugu. Funtzioak atributua izatea. Nik hemen bukaera honekin esaten dizuet baita ere bukaera hori sujeto adierazten duela, sujeto singularrak eta sujeto pluralak. Bukaerak izan behar dira a, us, singularrean edo a, pluralean. Bale. Hauen bitartez adierazten dugu baita ere singularra eta plurala hitzak erabiltzen ditugunean, hemen erabili egiten ari garan kontzeptua da zenbakia, plurala edo singularra, eta kasuak desberdinak direnean, hau da, hitzak baldin badaukate ahalmena desberdin bukatzeko, ae, us, i, edo u, a, kasu desberdinetan, esan
esaten dugu aldaketa horiek kasuak direla. Eta atributua eta sujetoa funtzioa betetzen duten kasua edo kasuari esaten zaio nominatiboa. Hori da bere izena. Euskeraz esaten dugu nork kasua edo nork